Nahierangunean nola funtzionatzen duen azalduko dugu. Nahieran EITB-ek streaming bidez ETB1, ETB2, ETB3, ETB4 eta ETB-zatean emititutako programa, film, debate eta beste hainbat gauza ikusteko aukera ematen duen web horri bada. Bertan, bai telebistako emisioak eta baita irratzaioak ere ikusgai eta entzungai ditugu, baina gaurko honetan telebistan zentratuko gara. Zuzenean aukera egiten badugu, EITB-zat ikusteko aukera bakarrik ematen digu. Hemen ETB-bat eta ETB-ak igortzen dituzten programak txalatuz ikus daitezke. Ikus dezakegun bezala, aurretik igorri diren zenbait saio ikusteko aukera ematen digu nahierak. Alfabetoaren arabera daude hauek antolatuta eta urteetan zehar bereizgarrienak izan diren saioak daude hemen kokatuta. Adibidez, demen minutu depan. Eta autaketak klikatu ondoren hemen behar azaltzen zaigu programa eta honi klikatu gero ba erreproduzitu egiten da. Ondoren, zaioen kategorien aukera bat dago hemen. Eta hemen, zaio kategorien artean aukeratu dezakegu ba, guk ikusi nahi duguna ikusi alizateko. Eta hemen ditugu ba, albizdegiak, dokumentuak, zaioak, kultura, eta hemen barruan ba, filmak daude. Eta filmak ere kategoria desberdinetan daude zelkatuta, eta ikusi ahal izateko, ba, nahi duzun kategoria aukeratu, eta hemen agertzen dira behan, ba, film guztiak edo ikusi nahi duzuna. Horren ondoren, azkena jartzen duen aukeran, klikatu dezakegu, eta hemen, azteko egunetan emititu diren saioak ikus daitezke. Eta hauek dataren arabera egon ohi dira zelkatuta. Berrienak lehenengo eta zaharrenak azkenak izanik. Ba, berrienak izango lirateke, eta hauek, ba, zarrago eta horrela, hau zarrago. Gero, ikusienak atala ere badugu, eta bertan gehien ikusi diren programa ikusteko aukera daukagu nahieraren bitartez. Ba, hemen azkenengo denboraldian ba, gehien ikusi diren programa daude. Honen ondoren, albistegia ditugu, hemen Egunon Euskadi, Gaur Egun eta Teleberri. Gaur Egun euskaraz izan ohi da eta Teleberri erderaz. Honez gain, ba, urdinez markatuta egon ohi dena, ba, zerbait berezia emititzen dutenean, izaten da. Eta kasu honetan, ba, Italiako giroa, eta hemen, ba, etapa ezberdina daude. Eta azkenik, azken zazpi egunetan emitutakoa taula honen bidez adierazten dute, eta ikusgai dagoena, ba, hemen jarri dute, ba, hemen ikusi daiteke, hau ez dago eskuragarri. Beno, gaurkoz, hau izan da guztia, eta espero gustatuko zitzaizuela.